Egizunen. Ongitorriak Surfing Festival 10-era, 10 urte dagoeneko historia bat antolatzen. Aurten oso filme bereziak, daukagu egun bat programazio gehiago zinemarekin, aktoriumean, egun bat gehiago, 2 egun gehiago egiten ditugu. Estreno mundialak, estreno europarrak, Jack McCoy gurekin egongo da bere filma azkena aurkezpena egiteko. Itxaso eta Lehorra da oso laburbetai berezia guretzat Patrick Trefeina Jim Deneban mundakan bere arte pieza bat egiten. Changing the Game da estreno mundiala, olatu jauzen oso olatu handiak remadan harrapatzen. Gero noski, azten gera ja bihar ostegun 31an Skateistan Trueba zinemetan aurkezpena egiten dugu. Ostiral batean, akuariumean zinea berriro olatu oso handiak bi filma daude. Bat North Canyon, Portugalen aurten harrapatu da urteko olatu handiena munduan, hori estrenoa egiten dugu. Gero Igor Bellido, Inverno, hemen gor direktore bat presentatzen bere filma. Gero Guardetxan bueltatzen gara, Guardetxa oso leku berezia dela guretzat, bueltatzen gara larun bat bian. Eta hori egiten dugu zinema, musika, argazkiak eta musika bai, kontzertu batzuekin, eta oso leku berezia, eta jendea askar etortzea, bestela ez de kanpoan gatu gez, txikia bakizta foro txikia dela. Gero, Nick Waplington, Surf Riot irakusketa oso berezi bat eta lujo bat dela hemen izatea, asteartean No Colorren irikitzen dugu. Surf Riot da gure irudi ofiziala hortikan atera da argazki bat, ziren istilu batzuk Huntington Beach, Kalifornian, Los Angelesen, 1986an gertatu zienak. Nick Waplington oso argazkilarea famatuta da. Eta gero, asteazkenean olatu garbiak, akuariumean, Itxaso eta Lehorra erakusketa, aurkezpena egiten dugu. Gero, marrazoak eta surfa ere bai, dokumental oso berezi bat prestatzen dugu. Gero, ostegunean berriro olatu garbiak akuariumean, El Mar Mi Alma, estreno europarra ere bai, eta Txileko olatuak eta kostaldea presentatzen du, eta horko ingurumen arazo batzuk. Eta gero Manuel García, indula filmaren musika egin du, eta oso kontzertu berezi bat egiten dugu aktoriumean, ostegunean. Eta gero Antzokizarrean, filma guziak, azten ostiralian igande arte. Eta gero festibaila, azkenean bagizu jende asko maite dugula filmak eta gero bukatu leku batzuetan, eta ordin egiten dugu festibaila da Guardetxe, larunbatabian, osteguna zazpia kontzertua Manuel García, Etxekalten egiten dugu bi mamarratxos, tu mamarratxos produktore lokalak sesio bat, eta gero Gaztezenan, larunbata behatzi, Gora Gora Kids, hemengo ganberro batzuk ere, Las Kellys, Joe Crepúsculo eta 8 medio DJs. Orduan bakizute, dena filmak, artea, ingurumena eta musika aurtengo festivalean. Eta izen egiten dira ere bai, egiten dugu tailer batzuk, Jack McCoy, Patrick Treff, Kepa Zero, Igor Bellido, masterclass batzuk egiten dute, eta gero labur metraia bat filmatzen dugu ikasle guztiekin, 4 grupo, 4 direktore, 4 ordu, 4 iPhone, eta egiten da rodaje txiki bat Zurriolan ostiralean. Horretako gehatzen die ondikan plaza batzuk, eta surfingfestival.comen uste informazio guztia ikusi, eta ongi etorreak, eta espero dut gustokoa izango dela programa, eta jende asko etortzea dena ikustea eta disfrutatzea gurekin.